Eskerrik asko, aurten ere Bilboko kaleak berriz bete dituzuen milaka eta milaka lagunei motivazio politikoko preso, ieslari eta deportatuen giza eskubideen alde. Ezin da gehiago luzatu. Ezin da egoera hau luzatu. A ber, zergaitxik ezin da luzatu hau gehiago? Ja luzatu dalako gehiegi, ez? Nik uste hortarako batu garela hemen. Behin betiko iaz be holantxik zan, baina bueno, ja bene-benetan behin betiko bukatzeko eta gugaz egiteko bierdien danak eta salbuespeneko politika dana galbo batera izteko. Ez delako, fase politiko berri batean gaude, hori argi dago eta ezin da gehiago luzatu herri honek aurrera egin behar duelako eta sufrimendu hau ja amaitu behar da. Amaitu behar da, nahiz eta ez egon dispertsiorik edo egon igual Frantziar estatuan, bai edo bai, etxean egon behar dira ja. Bazkenien dano gure gulazko egoti etxien eta holan, eta dalako oso garrantzitsua adibidez familiantzat eta behar dugula familiakoak etxien egoti eta dana. Bueno, bada garaia ja pasaden fase batekin amaitzeko eta baita gure lagun kide eta senide guztiak etxean gurekin egoteko eta ja pasadeneko fase horrekin amaitu eta luzatu ezin den, gehiago ezin den egoera horrekin amaitzeko gaude hemen. Bilboko azken manifa izan daiteke? Pero dezagun, a ber, ojalá. Bueno, uste dut belaunaldia badagoela, gure belaunaldia, gatazka baten ondorioak gehiegi sufritzen ari dena oraindik ere, eta ondorioak asko luzatzen ari die, eta bueno, espero duguna da, egote hurrengo belaunaldi bat, ja gatazka honen bukaera ezagutu eta beste etapa bat bizi dona, eta nik uste horretik importantea dela, etortzea. Ezin dela gehiago luzatu hau? Urte asko dara matxo gulakola eta berez bukatu beharra delako. Ja aspertuta Bilbora etortziaz urtero? Aspertuta ez, etorri behar bagera, etorriko gera, baina nekatu da eta bukatu beharreko manifestazio bat dela bai. Hori aurrearu gauzak aldatute dizela zela esaten dabe eta presun asuntu hor da geldik. Ja, atzanetan ja desesperazio idea jateko beste, ez hilegi holan jarraitzu. Pausu, bonberde, pausu, baina importanti. Ze esan utzein ez dugu etxen. Hemen enberdi, ekintzak egin berdi, gauzi aurre hauteko. Ez delan ez dugu hemen aurre ekengo. Urtietan gabiz, bardin. Datorren urtin eta urtin ja jundiz. Eta asko daru ez presuke kartzelan eta hemen esaten moten dago ez dala inor, kartzelan, ente askora ondion. Eta batan bitxartin ezin egegu geldik egon, aurrean berde. Badara amagula urte pilo bat, aurten 15, eman ditugula urratz pilo bat konfliktoa konpontzeko bidean, eta ondino gotea gartzeletan preso dagoen jendea, edo erbestean, edo errefusiatu bezala, ezin da gehiago luzatu egon behar dira, gurekin, herrian, etxean, bete dutelako ja bete beharreko guztia, ez? Eta horregaitxik gaude berriz hemen. Hori da, eta egongo gara behar den guztietan aldarrikatuz badela nahikoa eta ja etxean nahi ditugula. Pasatu dirako urte pilo bat prozesua hasi zenetik eta dagoeneko bete dutelako beraien zigorra eta ez dauka inolako zentzurik kartzela mantentzea presoak. Nik uste ja bastante aguantau dagoela ez eta familixako eta ja etxean gurulako bereiri. Ezinbestekoa? Bai.
azkeneko manifa izango da hau? Espero dut, azkenengo izatea. Bueno, mundua oso itxusia dago, zenbat generozidio, zenbat zapalkuntza, zenbat gerra eta injustizia, eta honi buelta emateko bihotz, buru eta esku guztiak behar ditugu. Eta tartean preso eta erbestean direnenak. Beraz, hemen gaude, lehen bailen behar ditugulako gure artean, eta horretarako gure indar guztiak jarriko dugu. Urte asko dara batzagulako egoera berdinean eta ja badelako ordua dena kalean neukitzeko. Hoize, ja kokoteraino pegatinak saltzi. Hori da, ja bukatu beharko da, ez? Aurreko gunean hori artikulu bat irakurri nuena, ezin da luzatu, ez da normala Aiton Amona gartzelan egotea eta Ilobak oraindik jasotzen. Hori inonez da gertatu. Zergaitik izan behar da azkeneko manifa hau, Bilboko baia? Eluke izan beharko. Sufrimentuz, azkeneko 60 urte, gure herriaren aldarrikapenak eta askatasunaren aldeko borroka egin duten guztiei askatasuna lortzeko gehiago luzatu zertarako. Non da demokrazia? Ekarri behar ditugu banan hiltzea etxea edo hildagertake etxea? Ez, ja bukatu barra dago, benetako pakea nahi badeu, benetako demokrazia nahi badeu, benetako Euskal Herria asken nahi badeu, etxeak izan behar ditugu, ez bakarri preso, baizik ieslariak ere bai. Barrun daudena ja nahikoa sufritu duelako, sufritu arazi dielako, eta benetatu zenidek ere nahikoa sufritu arazten dielako. Ez dau beste aitzakirik, aspaldi bukautzan beraiek esaten duten borroka armatu eta kontu guzti horik, hasi que badiegu areia etxen eukitzeko danak. Hoxe, nahiko mintaz da asuntua, Bai, exacto. Kaixo lagun, kalearen oi hartzuna. Lau haizetara zabaltzen jarraitzeko, egin zaitez bazkide.